entzun dut, zuen familia asko sufritua bala gerra hostien. Bai, porque sebe barik elitu gitzezaren, enkautu egi eben dana. Osa, inkantau diotzien, Dana, gaseosa fabrika... Bai, dana. Zer da dana, Marinez? Ba, euken dana, osea, gero joen ziren fondaratzera bizitzen, amama eta nire ama fondara bizitzen, antxartu dut. Da izeko nizeta erbure, tia Felizan euen fondako alaba bat, han euen eskondute. Eta izeko pilaria eskondute euen Bilbo. Ja, umetxik izekit, osea, baina kendutzen etzie eta enoko zizu eta dana, osea, ez ebe barik lehitu ziren. Eta gero, sarriko batek ero, betxetu garaiko batek, duke pingen duen basotxo bat, ero baso bat, are oize. Eta arek zerri ban erosi, osea, alkilatu euken. Eta erosi eiban, baina iziltasunaz. Eta emondotzan amamai dirue, eta ordeintzeko multie, porque dana kendu eta gainetik multie. Ordeintzeko multie eta dana eta atzera errekuperatako. Eta ingo ebela eskriturak gero normaltzen zan nien asuntue orduntze ingo ebela. Da graziakari hartu eben, ez dakin horzar, ze puesto eskuzan. Non egongo da hori... Jasota, bai. Bai, ez dakit.